www.radiogoggia.info. Kolektibo baino gehiago batu gara, maiatzaren bat sozialago baten alde, ulertzen dugulako sindikalismotik haratago eta lantegietatik haratago langile klaseak badituela hainbat behar asetu gabeak, eta horiek aldarrikatzeko batu gara hemen. Alde batetik gure natura zaintzearen beharra mai gainean jarriz, etxe bizitza eskubidea ere aldarrikatuz, langile eta prekarizazioaren aurkako borrokan ere ekiteko, eta modu berezi batean emakumezkoak eta gazteak lehen lerrora ere ekartzeko, hainbat aldarrien artean ere. Porque la ley de extranjería nos mata y nos obliga a la precariedad para beneficio del sistema capitalista, patriarcal y colonial. Aquí son las represaladas, vamos a hacer una pequeña sentada. ¡Borrotará! Horregatik, gure leloa bada nadie se queda atrás elkarrekin aurrera, hori badelako azpimarratu nahi dugun kontu bat, elkarrekin egingo dugula bide hau, batasuna eta elkartasunaren ideia, eta horri ere praktikara eraman dugu, esan bezala, 40 kolektibo ezberdinak. Beraz, espero dugu lehen esperientzia hau presidentzia sortzea, eta hemendik aurrera horrelako elkarlanak ere sustatzea, maiatzaren batean eta beste alor asko zehiagotan. Me cuida mis amigas, no la policía, me cuida.